San Juanak Tolosako pebiotetxeak 308 berriarekin eskaintzen dizkizu. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Gaurkonetan Tolosa etorri zarete, Leidor aretora inzuzen, lehenengo aldia duzu bertaratzen zaretena? Ez da lehenengo aldia, Orfeoia ba, maiztasun batekin iristen da, eta bueno, hauen guontan proposamen bat egin zigun Orfeoikide batek, eta hemen gaude. Izan ere, Oier Txikia, ja ezagun egin den Oier Txikia, San Filipo gaitza du, eta berari laguntzaren etorri zarete. Bai, olako kontuetan beti Orfeoia beti prestu azaltzen da, eta gaina gustuan dizetortzen geha. Ja, ikusi duzu txikia? Bai, lehen ikusi dut, ensaiatzen eginen bitartian, hortzeon gurasoekin. Zuen kontzertuari begira, nolako kantuak, nolako kontzertu eskainiko duzu? Ba, bueno, pixkat bariatua izango da, zarzuela pixka bat abestuko dugu, abanera bat edo beste, eta gero, bueno, tradiziozko kantuak bai hemengoak eta bai atzerritarrak. Ja, aski ezagunak egintzarete, Donostiako Orfeoikoak, lana ere emango zizueten, ba, puntu honetara iristeak, ez? Ba bai, bueno, ensaio asko dira, baina bueno, esan beharra dago, ba, profesional mailan gabiltzen afizionatu talde bat gehala. Zuzendaria onta dedikatzen da profesionalki, baina gainontzeko guztik gure estudioak eta gure lanak dauzkagu, orduan ba, horre egoteko maila hortan ba, lan asko egin behar da, eta bueno, gustura bai. Asko zarete parte hartzen duzuenak? Bai, Orfeoikideak asko dira, baina bueno, 80-100 gutxi gora bera izaten gara kontzertuko. Depende, kontzertua antolatzen deneko zenbat jende behar den, oze repertorio eskaini behar den. Gaur egongo gea 80-100 tarte hortan. Tolosako akustika, ona du, izan ere akustikak ere asko esanaiko du, abesteko garaian. Ba, bai, gainea kontuten auki behar da, ba, Tolosako abesbatza internazionala hemen egiten dela, orduan, bai. Aretoa egokia da, oso egokia, eta gainea txikia da, eta horrek gertutasuna ematen dizu publikoarekiko. Gusten dugu ja jantziare prest duzula, nola jantzen zarete? Ba, bueno, guneskak Balentziagako modelo batekin gaude, oso erosua eta uniformea. Itxuraz individualki ez du asko esaten, baina gero mutilekin trajez jantzita daudenean uniformitate eta garbitasun puntu bat behar dut, hori eskaintzen saiatzen da. Hendik aurrera begira, kontzerturik edo baduzu eia prest? Bai, datorren badakit Montpellier eta Azgen Frantzia aldean ibili behar dugu, Toulousen kontzertuak dauzkagu, eta gero udararekiko ba, Cambrilsen kontzertu ziklo badago, anegongo gea, Reusen ere bai, Torrebiejako abanerako konkursuan ba, kontzertu bat eskainiko dugu, eta bueno, gure agenda ja urtean hasieratik ja betetzen joaten da, eta batzutan ba, bueno, datorren urteko konpromisoak ere horra agertzen dira. Come on.
San Juanak Tolosako pebiotetxeak 308 berriarekin eskaintzen dizkizu. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor.